Eguerdion, Lasarte-Oria! Guretzako orea San Pedro Jaietako haurren txupinazoa botatzea. Zuek bezala irrikaz gaude herriko festez gozatzeko. Beraz, ez gara luzamendutan ibiliko. Ostadarren izenean gatoz udaletxeko balkoira. Kadete mailako saskibalo jokalariak gara. Eta besteak beste, aurtengoa izan da gure lehen urtea Ostadar klubean. Eta espero dugu urte askotarako izatea. Goraipatu egin dugun lana, igarotako momentu onak, momentu txarrak, garaipenak, porrotak, eta denon artean lortu duguna Gipuzkoako talde honen artean jolaztea. Eskerrik asko Ostadarri, saskiaren federatuan aritzeko bidea errazteagatik. Entrenatzaile taldeari, entrenamendu naiz partietan emaitzaz haratago disfrutatzen erakusteagatik. Gurasoen anaianei eta orokorrean senidartikoei, gurekin horretako pazientzia izateagatik. Babesleei, hau da, bideolagunei, emakumezkoen kirolean sinisteagatik. Finala ikustera gerturatu zineten guztiei, zuen animoagatik. Gogoratu, astero jokatzen ditugula partidak. Mila esker guztiei, eta bidean norroitaztu badugu, hori ere mila esker. Ikaragarria izan da, aurrerantzean gozatzen jarraitu nahiko genuke. Eta zuetako inok, gurekin saskibaloian jokatzez gozatu nahiko balu, entrenamenduak irailean hasiko dira. Eta orain, ahaztu ditzagun entrenamendu, partidak, ikasketa eta urte osoko formatigoziko guztiak, jantzi kuadrillako blusa eta goza dezagun puzbarrietan, barraketan, kontzertuetan eta guretzako antolatu dituzten ekitaldietan. Eta lagunez inguratu dago da asko zobe. San Pedroak urtean behin izaten dira eta.